unea iritsi da. Unea heldu da jantzita dugun maskara kentzeko eta bizitzari buruz zintzoki hitz egiteko. Jantzita dugun maskara kendu behar dugu gu geu garenak helarazteko. Nork ezin izan du edan gehiago festa batean? Nork ez du gauero batean ezagun batekin begiraden artean galdu? Nork ez du askatasunaren erregea sentitzearen sentsazio arraroa eduki? Nork ez du maite duen norbait infinituraino edukitzeko zorionik izan? Azkenean, ni naizena izatea da garrantzitsuena. Maskararik gabe, askatasunez, infiniturainoko erokeriaz eta batez ere, gurekin dauden pertsona guztien babesa izatearen zoriaz. Nire babesa, ostiral honetan plataforma guztietan entzungai.